Zorionak, eta eskerrik asko, gure mankomunitateko kide izateko eskaera egin duzuelako, eta hemendik aurrera elkarrekin jardungo dugulako, eta hizkuntz politikarik eraginkorrena egiten, elkarrekin. Zuena da Egun on guztioi, eta eskerrik asko gaurko batzarrera gonbidatzeagatik. Lekunberriko udalaren izenean hitz egiten dut gaur hemen. Eta aitortu nahi dut guretzat ohorea dela udalerri euskaldunen mankomunitateko kide izatea. UEMara sartzeko erabakia ez da soilik udal baten konpromisoa, gure herriaren eta komunitatearen nahia eta borondatea islatzen duen urratsa baizik. Euskara gure identitatearen ardatz nagusietako bat da, eta hizkuntzari eustea eta hura sustatzea gure herritarren eta hurrengo belaunaldienganako dugun erantzukizuna dela sentitzen dugu. UEMako parte izateak zalantzarik gabe gure hizkuntza politikak indartuko ditu eta eguneroko lanean bide berriak eraikitzen lagunduko digu. Eskerrik beroenak eman nahi dizkizuegu ateak zabaltzeagatik eta bide honetan lagun izango zaituztegulako. Elkarrekin indartsuagoa gara eta badakigu elkarlana dela gure hizkuntzaren etorkizuna bermatzeko giltza. Amaitzeko gure konpromisoa berriz ere azpimarratu nahi dugu. Lekunberrin euskara bizi eta biziarazten jarraituko dugu, euskararen normalizaziora iritsi arte. Pozik gaude eta prest UEMako familia handi honen parte izateko. Eskerrik asko. Egun pozgarria da gaur, UEMA mankomunitatearentzat, euskararen urgunea zabaltzen ari garelako, beste bi herri batu zaizkigu, dagoeneko 13 herri gara, gaur batu diren Arano eta Lekunberrirekin, bi herri nafar, bi egoera desberdinetan daudenak, bata Arnasgunea, bestea udalerri euskalduna, eta denon artean konpromisoa berretsi eta sendotu dugu, euskararen olatu berri hori ekiteko eta hori sortzen jarraitzeko. Esango nuke hasteko oso pozik gaudela. Urte batzutako lana izan dudan UEMan sartzeko prozesu hau ahalbidetzea. Euskaran erabilera indartu eta euskara normalizazioa lortzeko beharra ikusten dugu eta gure baliabideak nahikoak ez diala sinistuta. Euskara udalerri euskaldunen mankomunitateak eskaintzen duen sare horren babesa eta eskaintzen dituen baliabideak beharrezkoa ditugula eta helburu horrekin sartu gela UEMan.